Gasteizko udalari, bitalkutxari eta proiektu hau babestu eta azkenean gauzatu dadin lagundu duten erakunde publiko eta enpresa ugariei. Eta eskerrak eta zorionak eman nahi dizkiet bereziki egirei gaur ikusiko duguna etengabeko ala eginaren uneak izan direla. Baina amaierako produktua izan da aipatutako zailtasun eta etxipen uneen konpentsazioa. Hace 3 años.